Bueno, Aitor, aurtengo besta nola heldu dire eta zen mezu helarazi nahi duzu herritarrei? Heldu dire primeran, hemen jendea ilusioak indago, gogotsu, alai, eguraldiak ere lagunduko mendu. Beraz, mezua da, ongi pasa ezagun denok, eta beti errespetuz, eta hori bakean, eta errespetua, gehi bat hori eskatzen du. Eta rizale ez portatzeko jendia. Erki, eta aurten bada nobedaderik edola herriko bestetan, edo zerbait aipatzekotan? Bueno, nobedadiakola antzekoak izaten dira. Normalin egia da, adibidez, kantu bazkaria, ikastolak berrogeita urte betetzen ditu justu. Ikastola antolatzen den kantu bazkaria indarra handia hartzen ari da, herri bazkaririk ez dagoengo kantu bazkari hori dagolako. Gero, aurrei ere, alegindu gara aurrentza gauzak paratzen, tanborrada izango da aurrentzat, ginkana bat egongo da. Eta, pixkat urtero bezala, ez dagoela nobedade berezirik. Gero, saiatzen gara ere, herritik kanpora beste eramaten, baserri osotara, argisoinu kintori. Eta noski, hori gazteek hor txosna eremuan antolatuta duten programa. Hori ere, oso interesgarria. Bestetan ere alkate edo izango zu tartea ospatzeko? Ospatzeko beti dugu tartea, baina alkate ere bai, beti erne ibili behar, pixkat, hori da. Erki bada, gozatu eta ongi pasa besta. Bale, berdin, eskerrik asko. Egunon! Etxe honetan hasi ziren Labiaga ikastolako lehen ikasleak. Eta gu orain hemen gaude, haien omenez eta urte guztia hauetan egondako guztien izenean. 50 urtez, herritik eta herriarentzat, auzolanean eta euskaraz. Aupa Labiaga ikastola!
Desinbera, izurrite ezberdinen kontrolean adituak, edozein izurriteren aurrean arazoak nondik heldu diren aztertu, ekintza plana sortu eta horren aintzinean hartu beharreko neurriak erabakitzen ditugu. Xagu zein arratoi hiltze tratamentuak, edozein insekturen aurkako tratamentua, desinfekzioak, egurrezko egituretan zein altzarietan xilofagoen aurkako tratamentuak, hegazti ezberdinen aintzinean egindako kontrola, desinbera. Eguneroko tensioak arindu eta zure gorputzaren oreka berreskuratu nahi duzu? Reflexologiak zure nerbio sistema zentrala eta periferikoa orekatzen laguntzen du. Presioa zehatzen bidez gorputzaren funtzionamendu egokia sustatzen du, osasuna eta ongizatea hobetuz. Reflexologiak onura uniz ematen aldizkizu. Ansietatearekin laguntzen aldizu, estresa gutxitzeko eraginkorra da. Baita odol zirkulazio edo immunitate sistema sendotzeko lagungarria. Gorputzaren funtzionamendu egokia sustatzen du. Zure gorputzak atseden eta arreta merezi du. Etorri oinlurrera eta senti ezazu benetako oreka eta lasaitasuna. Elegberri eguzki panelen instalazioa, proiektu personalizatu, baimen eta diru laguntzen gestioa. Amortizazio planen azterketa. Ibilgailu elektrikoa kargatzeko puntuen instalazioa. Finantziazio aukerak, Elegberri. Ian Ware. pH-a erregulatzen du eta gorputzeko ura garbitzen du, osasuna emanez. Iturri natural bateko ura edukiz, familia osoarentzat hain kaltegarriak diren kloroa eta fluorra kenduz. Zure banatzaile independentearekin harremanetan jarri.